Baina esker, eh? Eta hori? Lorien gatik. Eta zein ebidalitu ba? Ez dituzu zu bidali? Ni zertako. Horre mesurik gabe? Aurreko astetan bezala, igual. Konfunditu ingo ziren. Hiru aliz konfunditu. Ez duzu ezer esan behar, eh? Hildakoak hilda daude, dakitxo. Bai, batez ere aieta zaztutzen garenean. Gitu inbiot. Gitu inbiot.